Badira pelikula batzuk, zuk sinatutakoak eta zuk egindakoak, bat baino gehiago, ikusiko ditugu batzuk? Ea, aurrera pentsiki bat. Torremolinos, gazte jenderentzat leku egokia, ambiente ikusgarria. Mira zema gazte jende, diskoteka barra. Geldituko txaita. Diskotekareno. Duda didadoa. Duda didadoan dado bada. Bada duda dado bada, duda bide bedi. Duda da bide bi. Dena duda duna dona doa. Dena duda duna dona doa. Dena nahi duna da, dena duda duna. Dena nahi duna neu dona noa, dena nahi. Txikitan, amamak azken juizioari buruz asko hitz egiten zidan. Kaleak dendaz eta errepidez beteko zirela. Orduan, antikristoa etorri eta mundua bukatuko zela esaten zuen. Baserriaren bukaeraz ari zela uste dut. Zeratik ez emakume bat? Emakume bat? Bada, garaia, emakumea postu horietan egon gaitezen. Bai. Zein? Ni. Zu? Giroan hasi egia zegok. Haiek tiro bota baino lehen kabian eskutatu beharko uke. Kabian? Alkatzen zautze behardek. Eskerrik asko. Tira, barre pixkat egin dugu hauekin, Bueno, barre eta usnartu ere bai beste batzuekin. Eta uste dut bereiek ere egin dutela, lan horiek egiterakoan. Bai, Telmokin, izan zen garai bat asko barrin ginoana, eta ondo pasau, eta gainera, haupatxo bestekin sentsazio oso politak, ez? Gure lehengo pelikula, eta oso serixo hartu ginoan lana, baina barri iten ginoan asko. Eta, gero, ez dakit, brinkola behin ginoan, harekin behazko gozatu ginoan, eta, eixa da, pelikula asko. Egin dezazuko galdera zail bat? Bai. Bat aukeratu beharko bazen, no? Kutxun bat, berezi bat, arrazoi bategatik edo besteagatik. Seme alaben artean erabakitzea, oso zaila da. Bai, ez esan dit. Erantzunetako bat, ez? Bai. Ez dakit, ni haupatxe bestekin gozatu handia hartu nahi, baina amama izan da niretako pelikulaik bereziena, ez dakit, fikzio bat, geizen inguratzen dana nire haurtzare ora, eta ez dakit, pelikula bat oso importantian niretzat, ez? Horrek bete zaitu, ez da? Bete zaituena artista bezala. Apatxe beste pelikula, txori batek esan zigun, aspalditik zeneukala buruan, bueltaka. Apatxe beste, hasi nintzen idazten, estudiante garaian. Andoaingo zine eskolan egonian, 22 urtekin edo. Eta rodatu neban, igual 30 marrekin. Pentsa. Eta, pelikula bat sortu zana Bergarako uda batean, guri garai hartan, ez dakit, 80. hamarkadan, 80. hamarkadan asko gustatzen zitzaigun, herrian geratzea bustuan, ez? Herri guztia oso herri industriala da Bergara, eta dana jute zian, Zumaira, Harritzekoa. Ez dakit, Benidorrea, beste eta geratzen zen herrixa utzik, ez? Eta orduan, gu geratzen ginen herrixan, bakarrik, etxiak ere isa utzik, eta oso pozik. Eta holako batian, horrelako konbersa, uda gabe bateko konbersazio horretako batian, imaginatu gendun, famili batan zegoelan korzeta. Eta hola hasi ginen, barre batzu botatzen, eta gero esan nuen, hau historia bat kontatzeko ze historia polita, eta hasi zalelengo laburmetrai bat bezala, ez? Eta, garai hartan laburmetraia gu nigoratzen naiz, ez dakit, oso referentzia hona ziela guretzat Bilbon egitezian kortoak, ez? Ales de la Iglesia eta Orzo den kortometrajista batzuk oso honak, eta zian oso beltza beti, ez? Fantastiko terror. Eta orduan guk, lehenengo hasierako gidoiak eta haupatxo bestena zian nahiko beltzak. Eta gero, poliki-poliki, junitzen
nik garai hartan tekniko bezala egiten eban lan zinean, makinista bezala edo fokoekin, elektriko bezala, baina beti juten nintzen kursilloak egiten, gidoigintzakoak eta realizaziokoak. Zehose banekalako horrez. Eta juten nintzen pelikula hori beti nire kursilloetara juten nintzen da. Hori zen ere motu zen. Nire historia, Ikusten zen. handitzen, eta ja momentu baten, ikusten nuen, ostra, igual pelikula tindeik honekin. Ja horre, hasi ginen ja txotxe eta berrogei esetz egiten Telmota Bixok, laburmetraiak, eta hor gero Pablo Bueno nire lankide bat, soinu egitezuna, berakin hasi ginen bebai lantzen gidoia, eta gero Telmo sartu zen, da azkenean, bai azkenean izugarria. Handik 10 urtera, rodatu bendun pelikula, ez? Eta egia da, zuk hartzaken sukalderaino sartzeko aukera ere izan zenuela. Iaz beste dokumenta bat esteinatu zenuen, zinemaldian, ura ere, Sintz 1897. Hori da. Bai, oso esperientzia polita izan zen. Ordua pasan ituanan, bertako sukaldian. Ez da lekutxarra? Ez da lekutxarra? Ez da lekutxarra? Ez da lekutxarra. Bueno, afaltzeko eta bazkaltzeko ez. Eta bueno, lan egiten be, nuzian mi jauzte zan zehose. Zerbait jaten zenuenan? Bai, batez be, kontuetu nintzen ze ondo jaten daben bertako langilek. Eurak egiten dabe baskaria, baina produktu oso onakin eta oso ondo jaten dabe. Eta, bueno, izan zen oso politxa, ez? Familia hau ezagutzia, horre parre de xente ineban, bere lagunekin batez, ez? Bai Arginano, Adria, eta, bueno, beste hainbat. Eta, bueno, poste naiz, ikustia oraindik dagoela hain sano eta hain fuerte, Juan Mari. Eta, bueno, oso politxa izan zen, egisa zen. Beraz, tarteka lana ere egiten zenutela, ezta? Hori da. Hombre, zinea egitean askotan oso politxa da ofizio bezala, bukatzen dezulako ezagutzen txoko ezberdin asko, ez? Bestela, igualde, bueno, kasetariak ere badakazue suerte hori, ez? Eta ez dakit, bada oso politxa hori, ez? Ezagutzen duzu jende ezberdin asko, baita, adibidez kasu honetan, ondalean, adibidez geratuko nintzen Alfartekin, ez? Horre, Eibarko fabrika, fundizio baten, ze gauza egiten nahi dian egunero, ez? Arte obrak egiten dituzte, ez? Eta horrekin geratzen, ezagutzia bertako girua kooperatiba bada, zelan egiten daben, da ze obra, eta ez dakit, suerte hori daukau, ez? Egotia toki ezberdin askotan, ez? Bai, artista bakoitzaren atzean zer dagoen ere, bai, ez da, kasu honetan Alfartena esan dut. Instudioa da, nik ez du planteatzen grabaketa. Nik joaten naiz eta ara aurkitzen duan asartzen dugu bideo batean. Iritsi gian Bergarara, zure jaioterrira. Eta han, lehenengo pertsona aurkitu genuen, topo egin genuen, izan zen Edu Muruamendiaraz dantzari haundila. Bergarakoa da, bera? Bera hemen egontza, eta berari ere egin genion erradiografia. Hasi ginen izketan, hasierren erradiografia prestatu behar degulan. Badakizu nondik doan, ez da? Claro, Eduren anaia zure kuadriakoa da. Hasi ginen izketan, ez dakit liatu genuen ala ez zuk uste dezu. Ikerre Eduren anaia oso liatzeko persona da. Ez dakit liatu genuen, badakit baina ez dizut esango. Horain ikusiko dugu, datu batzuk kontatu zizkiguten, eta hau da zure erradiografia. Budi polpoleko xerifa. Bai, sukaldaritza. Sukaldaritza, jefia, nahi dezu. Azir altuna, kixi, ze mauzpar? Oso makua, jatorra, lagunekin, da, zora garrizak. Jende gehiago izan behar zanolakua. Eta askotan etortzen ala, Bergara? Bai, gurazuak hemen dauzka, eta anaia asko biltzen da, anaia hemen bai. Etortzen da, bakoitzean hona etortzen da, hemen laguna gara eta... Ezaunak gaitu. Eta azkenengo aldiz ikusi neban Orinonen, udan. Pasiuan? Pasiatzen, izan dut zupa. Eta upa etxe beste eta gure etxe beste alakoak ikusi? Horretanak ikusitza, emitxe inzan, etxe honetan. Hemen? Emitxe. Zertzan, aupa? Aupa. Lehenengo pelikulan parte hartu zen? Bai, grabaketan bai. Hemen egon ginen,
plazan, eta... Zenbat ordu egon zineten hor? 12. Eta oso gustora, Arazo txiki bat izan zenuen ala. Ez naiz ateratzen. 12 ordu! Ni begira eta begira, baina nik ez naiz ateratzen. Gain hasi da dokumentalakin egiten. Zeri buruz, ba? Azkena da Santa Claran egindako obraren inguru. Ba, ondo, suerte ona guki dadia, eta... Gai bat bota jozu? Gai bat, ez, ba... Bergarako elizdoiak, adibidez. Bergarako erraldoiak. Txus, Asierren sekreturen bat gordetzen dezu, ezta? Sí, estuvo trabajando aquí cuando estudiaba. A sacarse unos dineros, los fines de semana y esto. Cuando estaba en el proyecto este, ya nos comentó alguna vez lo de Gaupachen este que tenía en mente. Voy a hacer una película sobre esto, me gustaría hacer algo sobre esto y ya hizo. Eta ze musko langilea zen? Tomaba chupitos así a escondidas o alako zerbait? Como todos. Y de hecho tengo una apuesta con él. Me retó un día a cortar un tronco, a ver quién que cortaba antes, él o yo. Y no me olvido, chaval. Danok entzun degula, A ber, noizko? Iker. Kaixo. Zintzo portatuko gara? Espero, ez. Sekreto guztia kontatuko dit. Guztiak ezin daizke. No. Bueno, berarekin bizi izan zara, kuadriakoa zara, ondo ezagutzen dut. Txikitatik ezagutzen gea, eta jarraitzen dugu, harremana, guain dela gutxi, berarekin egon nintzen itxasuan, arrantzan, pixi tipo laia da, tipo jatorra da. Eta beti sortzen ari da nahiko... Bai, beti sortzen ari da, bai. Bai bera eta bai bera emaztea Marian. Ze azken finean hortaz bizidia, bere saltza hori da, gustokoena hori da. Eta nik aspaldi nun berakin apostu bat, zala hortaz biziko eta kabroiak lortu. Gero afaritan eta ondo moldatzen da? Bai, hortarako artista bada. Beti geratu behar geha, nik ingo dut, la ostra, ja, preparo jo, eta beti atzen geratzea. Ostra, eske lio bat daukat, eske no llego, a ver si hacéis, erosketak. Baina bai, eta parte hartzeko beti lehengua da, baina beti azken altzea. La vida al artista. Hoi, hola. Petutxo bat berarentzat. Egongo, altza segi horrela eta musu potolo bat. Jarraituko ikusten, bale? Nega, kisito, aio. Jatorrak, zure lagunak, eskerrik asko. Gaur behitu dozta Ikerrek. Pentsatu duzu, arria. Beti nire itxejat. Da, gaur bera ditu dozta. Ondo eta ondo junta zinemaldia eta, mira. Amentxe. Bazegoan zehazten. Sekretua gordetzeko eta ondo gaine, Eta dutxan harrapatu genuen, deitu genionean. Dutxara joango gara grabatzea eta azkenean ja, jantzi gintzan, eta torri zan. Obeto, Marta. Baina eskerrik asko benetan, guztiei.